Euskal gazteek ez dute irakurtzen, eta horrela ez goaz inora. Zer soluzio eman diezaiak egu? Baduzu zerbait buruan? Gazteek ez dute sekula irakurri, eta orain ez dira aldatzen hasiko. Berandu da, hil eta gero, salda bero. Ez pentsatu horrela. Hau ez da mundakako olatua, ez dugu ezer galdu. Entzun, hau da nire plana. Beste plan bat Jainko maitea. Gaztei, dena eginda ematen batiegu, gero ez dute baloratzen. Zerbait kentzen batiegu, gero eskatuko digute. Ze gertatu zen marihuanarekin? Badebeka ditzago. Baina ez aldakik hau debekatuta dagoela. Ne kontsumorako da, nik irakurtzeko. Ez da saltzeko. Nire kontsumorako, niri zadarri jo, Orduan zerraitik ekarri duk, ipurdian sartuta. Apa, inazio zebokak, laste festa diuta. Zenidek? Atxaga, Pere Reverte, irigo jemen zeu, ze? Lasai, Hala, hartzako babakoak, eta Harry Potterren lehenengo ton, horrekin nahikoarak. Tio, kriston material daukak, tio. Lehenko estetik txomin agirren kresala zordia. Ziaz gehiago fiatuko, Lasai, ordainduko dit, lasai. Aitu, Una. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme. Tia, ze ona, kalitatezko bada. Que rule. No ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de Lanza en Astillero. Sí, hoi benetan ona beneta. Coca-Cola, ontzak, bestela tensioa txigotzen. Plan honekin, Euskal gazteek, Asier Etxeberriak eta Sánchez Dragok baino liburu gehiago irakurriko dituzte.